patam, patatim, patatan. Maite Franco ipuin kontalariak aurkezten du. Berriz ere, asmatu beharko duzue. Asmakizun bat egingo dugu. Sasi guztien gainetik, ez du izaten nekerik. Odei guztien azpitik, ibiltzen da airetik. Zer ote da? Asmatu duzu? Ez? Errezago jarriko dizutea, ba. Itxusi eta gaiztoa, erratz batean doa, erratz gainean. Abizena pirulina, eta izen osoa? Orain bai, badakigu. Sorgin baten ipuina tokatzen da gaur. Baina ze sorgin... Sorgina letagina! Sorgina letagina izen horrekin, letaginak izango ditua, eta zorrotzak. Historia ezautu nahi, ea ba. Kukua, ipuina, hasiko da. Begiak erne, belarriak tente, mingainatera, eta zuluan gorde. Ni kontari, eta zuek entzule. Paziren behin, bi anai, txikia eta handia. Txikiak izena zuen, Romin. Eta beti beldurtuta ibiltzen zen. Handiak berriz, Roman. Eta ematen zuen hark, beldurratzuela ezagutzen. Edozen modutan, handiak txikia izugarriz irikatzen zuen. Esaten zion, zapaburua, nanoa, kakanarroa. Eta gure Romin txikia, triste geratzen zen. Nien naiz horren txikia, Eta gainera, egunen batean, sorpresa handia emango izun nik. Bai, emango diazuzuk, sorpresa handia. Eta horregatik, egun batean, anai handiak sekulako erronka bota zion. Esan zion gauza zail bat egiteko. Esan zion, ezetz nerekin etorri, sorgina letaginaren etxeraino. Erakutsi, egizun erekin gauza handia, kakanar horrek. Sorgina letagina, Sorgina letagina, beraien etxe ondoko baso ilun eta berde zikin xamar hartan bizi zen. Eta oso ezaguna zen, letaginak txorrotxak zituelako. Besteak beste gauza asko kontatzen ziren sorgin gaizto horren inguruan. Eta horregatik, Rominek hori entzun zuenean, hasieran ezetz. Baina gero, anai handiak Romanek hainbeste zirikatu zuen. Non esan zuen, ondo da, guazen. Eta bat ere pentsatu gabe, etxetik atera, tan abiatu ziren. Lehena, gure Roman. Patin, patam, gure Roman. Patam, patin, gure Romin. Pixka bat iluntzen hasi zuen, eta arduan, patin, patam, gure Roman. Patam, patin, gure Romin. Euria ere hasi zuen, patin, patam, gure Roman. Patam, patin, gure Romin. Eta iritsi ziren justo ilundu zuenean etxe ilun, berde xamar batera. Bueno, ara Roman, atea jo eta etxera, gure etxera. Bueno, ikusiko dugu gero. Ez izan kakatia, ez izan beldurtia. Eta Romanek atea jo zuen. Kas. Kas. Kon. Tandi gutxira, sorginak atea ireki. Oi. Jarraipena ikusi nahi? Ta entzun nahi? Erne egon. Sorginen ateak horrelakoak izaten dira. Halako batean beso bat ikusi zuten atetik ateratzen. Nortzuk zarete? Ni Roman. Ni Romin. Pixak aldegin.
Sartu barrura, afaltzeko orduan etorri zarete, sartu eta jan egingo zaitu. Jan egingo duzue. Pasa, xexamurrak, sartu ziren etxe ilun eta zikin xamar hartan, eta mai gainean bazen tarta bat, marrubi tarta, baina berde kolorekoa, susmagarria. Eta Romanek tarta ikusi, haundiak, eta hor da, tarta, Roman, etzazu jan, gauza arraroak ditu, kalte egingo digu, sorgina da. Sorgina, eta ipordizikina. Gure Romanek, edo berehala, jaten bukatu zuenean, lo hartu zuen. Gauza berde hoiengatik, seguro. Eta Rominak, txikiak egin zuen. Irentsi gabe. Eta sorginak galdetu zion. Dena janduzu, nahiko jan alduzu txikita? Bai, nahiko jandut, bai. Oso txarra zegoen? Txarra. Gazteok, ez dakizu ezer den gozea pasatzea. Baina nekatuta egongo zarete. Zoazte zatozten erekin ondoko gelara. Ireki zuen ate bat, eta han baziren bi oe. Bat haundia eta bestea, txikia. Hori da, haundian, Roman, etzan. Txikian, Romin, sartu, eta etzan, ezin, urduri zegoen, sorginaren etxean baitzeuden. Kandela bat piztu, eta hasi zen gela ura ondo begiratzen, eta zerote zegoen arakatzen. Hau ez da leku segurua, zer dagoen men, kutsa txikia, kutsa ertaina, eta kutsa haundia. Eta zein ireki zuen lehenengo? Txikia ertaina, ala handia. Lehenengo txikia. Ireki zuen eta jartzen zuen. Sorginaren gauza magikoak. Sorginaren gauza magikoak? Gordeko ditut, bada espada ere. Ara, xaboi magikoa. Agian behin dutxatzen zara honekin, eta betirako. Gordeko dut. Zer da? Horrazi magikoa. Agian zorriak entzeko balio du. Behin pasatzen duzu eta betirako. Labain magikoa. Hau, mina egiten du. Ez dakit, labainak beti balio du zeo zertarako. Gordeko dut. Hau. Eta gordetzen ari zenean, halako batean entzun zuen sorgina bazet horrela, parras, oinak arrastaka. Eta orduan, gure Rominek kandela itzali, eta lo plantak egin zituen, lo egongo balitz bezala. Lotan alzaudete. Haundia bai, Roman, eta gure Romin txikiak esan zuen, ni ez. Etxaude lotan? Nolatan etxaude lotan? Lotak orduan, nire etxean beti jaten dugulako patata tortilla. Patata tortilla? Zo badakizu zelan ematen duen patata tortilla batek? Bai, patata tortilla edo ensaladilla, bietako bat. Eginko dizut patata tortilla. Parras, desagertu zen. Konk. Orduan berriz altxatu Romin, kandela piztu, eta ireki zuen kutxa, Taina. Tartu zuen susto ere, Taina. Zerote dago kutxa ertain honetan? Arropak? Baina ze txikiak, nire neurrikoak dira. Zergatik ote du umeen arropa sorgin honek? Sorgina badator, kandela itzali kutxa etxi, eta lo plantak. Lotan alzaudete. Roman bai. Eta Rominek, ni ez. Zue, zer dezu, moxolorrek. Patata tortillaren zainengoen. Hori patata tortilla. Gauza berdeak ditu, zer dau? Plastikito, piperra, tipula, deujate. Ete gutatzen, Kantzazu, mokordo horrek. Tiki. Tum. Berriz ere kandela piztu, eta ireki zuen kutxa. Haundia, tartu zuen susto. Haundia, zerote dago kutxa haundi honetan. Ilea, ezurrak.
Umen hilak eta zurrak, umen arropak, umea jaten ditu. Roman, esnatu, zorgin gaiztoa jarekingo gaitu. Edut eskolara joan nahi. Roman, esnatzeko! Utzipatia, koronavirusakin ez da eskola joan behar. Esnatu! Oi. Azkenean esnatu zen gure Roman. Rominek dena erakutsi, Romanek dena ulertu, ireki leioa saltu egin eta korrika atera ziren basoan barrena. Baina orduan, sorgina azaldu zen. Ni, lotan azaude. Non zaudete? Non ote daude, umede abru hauek? Begiratu zuen ohe azpian, txoko guztietan, leioa irekita zegoen. Jantziztuen korrika egiteko zapatillak, tan hasi zen korrika sorgina letagina, harrapatuko zaituztet. Baina harrapatu behar zituenean, Rominek gogoratu zuen, baditut gauza magikoak, xaboia botako dut, ea buruan kolpe magiko bat ematen dioan. Xaboiak lurra jo, eta egin zuen aparra, eta sorgina erori. Aurrera bian haiek. Baina orduan sorgina ondo jarri, eta berriz ere korrika hasi zen. Harrapatuko zaituztet. Horrazi magikoa, ea begitik sartzen diodan, ea ba, baina ez, horraziak lurra jo, tandik jaio ziren bapatean, pinuak, poin, pinu zuaitz pila bat. Sorgina letaginak, bere letaginekin, kas, kirriskarras, batzuk ala ditzen zioten, kirriskarras sorgina, dana puskatu, eta aurrera jarraitu zuen. Harrapatuko zaituztet. Tarduan Rominek gogoratu zuen, eta zuek ere bai, ze falta zitzaion? Labain magikoa. Purdian txiste egiten diodan, venga, puf! Labainak lurra jo, eta zulo sakon egin zuen, eta sorginak ikusi gabe, bertan geratu zen, betirako. Roman eta Romin etxera iritsi ziren. Eta Roman, anai handiak, esan zion, anai txikiari, Romini, egia da, Romin, gaurkoan, gauza handia egin duzu, eta sekulako lezioa eman didazu, asko ikasi dut. Eskerrik asko bizia salbatu didazu txiki horrek. Mendik aurrera ez dut esango, xapaburua eta olako gauza itxusirik ez dizut esango dut zuzarela, nire anaia handia. Hori ere ez dezu esan behar, erantzun zion Rominek. Aski duzu esatia, bani naizela, Romin, zure anaia, nahi bauzu esan anai txikia hitza ez da itxusia, besteak, bai. Eta orain bi anaiak, askoz ere hobeto, moldatzen dira. Eta hau alazan, ala ez bazan, sardadila, kalabazan, eta atera, zuen etxeko sofan. Eta gustatu zaionak, txalo jo dezala.